ITB Focus inkestaren datuak ari gara gaur goizean plazaratzen, EH Bilduri gorako joera ematen dio hauteskunde hauetan tokirik gehientsuenetan, eta Gipuzkoako kasuan EAJ-aren gandik nahikoa gertu. Leia estua espero duzu, batzan nagusietarako? Bueno, gaurko fokusek erakusten diguna da momentuko argazki bat, ezta? Eta momentuko argazki horrek erakusten diguna da azken hauteskunde guztietan Euskal Herria Bilduk izan duen gorakada, nolabait esateko. Eta argazki horren ostean niri sortzen zaidan bakarra da lanerako gina, aukeran daukagula Gipuzkoan beste realitate instituzional bat antolatzea eta lanean jarraitzea gure proiektua sozializatzen jendearekin orain arteari garen bezala, eta gure esku dagoela hain zuzen ere realitate instituzional hori aldatzea. Eta horretan jarraituko dugula lanean, ba Euskal Herria Bilduk nahi duena dalako lurralde honentzat, ba sozioekonomia arloan eta ongizate arloan Gipuzkoak dituen potentzialitateetatik abiatuta jauzi bat egitea eta jendeak bere bizitza proiektuak garatu alizateko bideak ematea. Eta hortan jarraituko dugu lanean eta gero maiatzaren 28an jendeak esango du. Zure kasuan hautagai guztien artean ezagunena zara Gipuzkoan inkesta honen arabera, inkestaturikoen 165ek ezagutzen zaitu, diferentzia handiz gainerakoekiko, ezpaitira besteak gain ezagunak, eta 6,1 nota ematen dizute. Berez, kanpaina hasteko baldintzari txarrenak ez dira. Onak dira, eta orain auzia izango da, ze urrats eman nota hori hobetzeko eta herritarrek nigan konfiantza jartzeko, ez da, ni motibatzen nau izugarri herri aldearen erantzukizuna nere gain hartzeak, uste dut oso taldea proposa dugula herri alde honek etorkizunean dituen erronka hoiei erantzuteko, eta nik ez dut huts egin nahi herritarrek ematen didaten nota horrekin, ardura handia da eraberean. Beti esan izan dut herri hautetsi batek nolabaiteko kontratua egiten duela herritarrekin, eta hauteskunde kanpaina batean mai gainera eramaten dituen gaiak kontratu bat eginarazten diotela herritarrekin. Nik kontratu horren baldintzak mai gainera eramango ditut herritarrekin sozializatu esan dizudan bezala, eta hori betetzen saiatuko naiz, eta hori izango da nire lana, eta esaten dizudan bezala motivazio handiarekin. Lehen indar izateko aukerarik ikusten duzu Gipuzkoan? Badago aukera, badauzkagu beste inkesta batzuk eta antzeko galdeketa batzuk, bide hortan jartzen gaituztenak, ezta? Uste dut eskura daukagula, ikusten dut nere inguruan batean eta bestean inguratzen zaidan jendeak sekulako konfiantza duela Euskal Herria Bilduk eskaini dezaioken horretan. Jendeak momentu konplexuak bizi ditu, ezta? Prezioen egoera, hipoteken igoera, Osakidetzaren gainbera, etxebizitzaren prezioen igoera, ez jakintasun garai honetan, konfiantza handia mai gainera daramagun proiektuarekin eta gu sozializatzen ari garen horrekin, beraz, bai, aukeran daukagula ikusten dugu, eta orain, hori, lan egitera eta gure esku dagoen guztia egitera hori gerta dadin.